Nik argi neukan egunen batean hontaz publikoki hitz egingo nuela. Gainera sortzaile bezala, monologista bezala, neukan ideia bat buruan. Nik trastorno honi iaia aurrez aurre hitz egiten nion esanez bezala asko sufriarazen nauzu, bizi guztian zehar, baina egunen batean zutaz zugatik etekina aterako dut. Nire ibilbide profesionala izan da 15 urtez futbolari profesional izan nintzen eta 34 urtez lehenengo mailako jokalari realean. Eta gerora telebista lanetan ari naiz aurkezle bezala, bakarrizketalari bezala ere umorea eginez eta aktore bezala ere antzeslan batzutan parte hartzen ari naiz. Nire buruko osasun arazoak 21-22 urterekin hasi ziren realeko jokalari nintzenean, lehen mailako jokalari, nintzen gai izan lehenengo mailako jokalari izateak sortzen zuen urduritasuna, ansietatea edo presioa jasateko gai edo kudeatzeko gai, eta uste dut horrek eragina izan zuela buruko osasun arazo hauek edukitzerako orduan. Garai hartan pairatzen edo sufritzen hasi nintzen trastorno obsesibo-kompulsibo zen, edo euskaraz asaldura obsesibo-kompultsiboa. Gauza askokin obsesionatzen hasten zara, obsesio horiek ansietatea igotzen dizute eta ansietatea hori jaisteko daukasun aukera bakarra konpultsioa egitea da, horregatik da obsesibo-kompultsibo. Adibide bat ematearren, beti sentitzen nuen eskuak zikinak nituela, beraz eskuak obsesiboki garbitzen nituen egunean 20-30 aldiz. Era hortan ansietatea jaisten nuen, konpultsio hori eginez, eskuak askotan garbituz, edo beti dudak neuzkan ateak itxita zeuden, argiak itzalita, vitroceramika, labea, gasa. Hasierako garaiaietan guzti hau izkutuan mantendu nahi nuen, baina momentu bat iristen da ezinezkoa dena guzti hau izkutatzea, ze ingurukoak hartzen dira egiten ari zaren gauzak ez direla ohikoak, nahiko arraroa direla. Eta beraz, lehenik gurasoak hartu ziren, ari nintzela gauza bitxiak egiten. Amak hau ikusi zuenean, segidan esan zidan, psikologo baten ganagoaz, eta alaxe egin genuen, amaren laguntzarekin, eta amak bultzatuta 22-23 urterekin lehen aldiz joan nintzen psikologo baten gana, eta egia esan, inoiz egin dudan auturik edo aukerarik onena izan da, zehara joan nintzenean gauza batetaz ohartu nintzen, asko lagundu zidan gauza batetaz. Ez nintzela bakarra munduan, sufrimentu hau edo obsesio hau pairatzen ari zena. Psikologora joatea beraz oso lagungarria izan zen niretzat, baina lagungarri izan zen baita ere ingurukoen laguntza. Halako kasu baten garrantzitsua da ingurukoek ere jakitea nola lagundu dezaketen sufritzen ari den pertsona hori. Beraz ingurukoen laguntza oso garrantzitsua da, baina oso garrantzitsua da baita ere ingurukoek jakitea nola lagundu behar duten pertsona hori. Obsesio hauek humorez kontatzen ditudanean, laguntzen dit argiago ikustera obsesio horiek zein absurdoak edo zein irrazionala diren. Beraz oso lagungarri da, iruditzen zait, zuk zure buruari barre egitea, ohartzeko, sentitzen edo pentsatzen ari zaren obsesio hori guztiz absurdoa dela eta irrazionala dela. Niretzat oso lagungarri izan dena baita ere izan da normalizatzea, naturalizatzea sufrimendu hau edo trastorno hau, ingurukoei kontatzea, familiari, lagunei, elkarrizketetan publikoki lasai kontatzea edo bakarrizketetan oholtza gainean ere humorez hau kontatzea. Niretzat oso lagungarri izan da, ze hau barnean gordetzen baduzu, sufrimentua zuk bakarrik daramazu, lotxatu iten zara sufritzen duzun hortaz, eta ez da bat ere lotxagarria. Gaur egun duela 15 urte baino 100% hobeto nagoela esan dezaket. Ezin dute esan trastornoak guztiz gainditu dudanik, baina bai orain erramintak badauzkadala, giltzak badauzkadala, eta ikasi dudala trastorno honi begietara begiratzen, eta ikasi duela berarekin elkarbizitza eroso bat edukitzen. Buelta eman nahi izan diot, sufrimentu guzti hori aprobetxatu, testu hon bat idazteko, monologo polit bat idazteko eta jendeari barre eragiteko. Beraz, lehia hortan esan dezaket, kostatu zaidala, baina irabaziztek egiten diodan, baina behintzat orain parean gaudela. Sufritzen ari den gazte bati eman nahi nioken aholkua edo gomendioa da, ez zaitez lotxatu, ez zara bakarra munduan halako zerbait sufritzen ari dena, inondik inora, beraz ez lotxatu, ingurukoei kontatu normaltasunez, naturaltasunez, familiari, lagunei, laguntza profesionala eskatu behar badare, eskatu eta psikologoaren gana joan behar bada, joan bat ere lotxarik gabe, gauza natural bada. Masajistaren gana edo traumatologoaren gana joaten garen bezala, psikologora joateare gauza natural bada.